Astelehenean sinatu zuten Zizurkilgo udalak, Danena futbol taldeak eta Gipuzkoako futbol federazioak Zizurkilen eraikiko den belar artifizialeko zelaia egiteko akordioa. Alkateak lanak 2014ko maiatzean hasi eta irailean denboraldi berria hasterako amaituta egotea aurreikusi du. Lanak eskualdean belar artifizialdun zelai faltari aurre egiteko helburuarekin egingo direla aipatu du Jose Mari Luengo alkateak. Federazioak noindala ja denbora baten bilera egin ditugu, pare bat, eta orduan akordio batea iritsi ginen, ikusita Tolosalden da zegoeratan gauden, futbol zelai artifizialan falta botatzen dule, Usabalen bakarrik dagoela, eta ikuste genuen, gaur egunen beharrezko zala, Danenan, da Zizurkilen bat egitea. Eta horregatik atzenen akordio batea iritsi ginen, federazioak eren bat ordainduko zula, eta bakoitza behan aldetiken, esfuerzo bat inberko zala, eta horregatik eskerra emate jo federazioei, behan aldeti bintzet esfuerzo handi hori egiteatik, eta danena ere bai, eta hori da atzenen hemen sinatzeko asmoa deuna.